Hasiko gara, ez? Gaurko liburu aurkezpenarekin, egunon guztioi, mila esker bertaratu zareten hoi, mila esker pantailaz bestaldera jarraitzen ari zareten hoi ere. Gaurko eguna, personalki, egun bereziki pozgarria da, ze nire uste apalean liburu importante bat aurkezten ari gara hemen. Nekropolia izenekoa Boris Pahor idazleak idatzia. Eta gainera liburu bat, zentzu guztia daukana, Alberdania bezalako argitaletxe batean ateratzeak. Boris Pahor, ez dakiterentzat, Triesten jaio eta hil zen idazle bat da. Jaio zenean 1913an, Austria-Hungariako imperioaren baitakoa zen Trieste, eta hil zenean 2022an, hau da, orain justu 2 urte, 108 urterekin gainera, Trieste Italiako Errepublikako hiria zen, eta da, gaur egunean ere. Eta horiek gutxi balira, gainera, Pahor esloveniar kulturako idazle bat izan zen. Eslovenierazko idazle bat, eslovenieraz idatzi zuena. Ikusten duzu beraz, hiri bakar batean zenbat gauza gerta daitezkeen, eta Triesten, gainera, hiru mundu gurutzatzen dira. Germaniarra batetik, balkanikoa bestetik eta latinoa ere bai. Eta Irun, Hondarribia eta Hendaiak osatzen duten hiria, Txingudi, deidezakegun hori baita, gure Trieste partikularra, hau da kultura ezberdinen elkargunea, kosmopolita Europara irekia, zentzu guztia dauka bertako argitaletxe batek, Alberdaniak, publikatzea Boris Pahorren liburu hau. Ez bakarrik hori, gainera katalogoa begiratuta, Alberdaniaren katalogoa begiratuta, eta Irene Nemirovsky, Carlo Levi, Primo Levi, Agota Christoph, Bertolt Brecht, Stefan Zweig, edota Günter Grass bera, bezalako idazleak aurkituta, Alberdaniako katalogoan, are zentzu gehiago dauka, liburu hau bertan publikatzeak. Hau da, Bigarren Mundu Gerrari buruzko literaturari erreparatu dion argitaletxe bat da, Alberdania, eta zentzu orokorrago batean, literatura erte europarrari begiratu dion argitaletxe bat. Beraz, katalogoarekin erabat koherente den argitalpen bat ari gara gaur hemen aurkezten. Gogoratu nahi dut gainera, liburu hau euskaratzeko proiektua Jorge Jimenez Beck editorearen asmoa izan zela, eta beraz, ari egindako omenaldi gisa ere hartu nahi dut edo planteatu nahi dut gaurko aurkezpena. Besterik gabe, Santi Leone aurkeztu nahi dizuet, naiz eta aurkezpenik behar ez duen persona izan, errenazimenduko gizona dela, esango nuke beste ezer baino lehen, hau da, berdin du, zer egiten duen, berdin egingo dizuna ondo adibidez, eguneroko bizimodu absurduaren kronika kostumbrista bat, sare sozialetan adibidez, zein nazio kontzeptuari buruzko diskizizio bat, nazioaren izaera irudimenezkoa nabarmentzen duena, eta berdin azaldatuko dituena Euskal Abertzale zintzoak eta nabarrista sutsuak. Berdin egingo dizuna adibidez 19. mendeko bidaiariek Euskal Herria nola jaso zuten azaltzen duen liburu bat, justu etxe honetan berean Alberdanian publikatua, 2009an. Edo berdin egingo dizuna ondo gainera, ipuin bilduma benetan nabarmengarri bat, Listor mutanteak duela ez asko argitaratua. Ahaztu gabe gainera itzultzaile ere badela, hau da Euskarara ekarri dituela adibidez, Saint John Peirce poeta, eta Mario Vargas Llosa narratzailea, eta kasu honetan errenazimenduko gizona izateaz aparte, nahiko gizon eklektikoa ere badela, adierazten du izen zerrenda eta liburu zerrenda honek guztiak, Eta gainera, nik personalki esan behar dut, denbora ateratzen duela ez dakit nondik lagun ona izateko. Nik ez dakit hain lagun ona izan nahi zen, eta ez dakit zenbatetan madarikatu nauen itzulpen hau egin bitartean, hain justu itzulpen hau proposatzeagatik berari, ze erronka ez da izan nola nahikoa. Santik berak aipatuko digu orain zehatzago, gora berak eta, baina nik esan nahi dudan bakarra da, nabarmendu nahi dudan bakarra da, emaitza ez dela nola nahikoa. Benetan nabarmentzeko modukoa dela,
ez garela edozein itzulpen lani buruz ari. Abia puntua ez sobera samurra izan arren, helmuga erabat asebetegarria izan delako. Hori irakurtzen hasi eta berehala edozein irakurlek igarriko dio. Gainera, jakin berreko beste gauza bat ere, azpimarratu nahi dut, eta da nekropoliaren euskarazko bertsioa izango dela segurazki inguruko hizkuntzetan egin den itzulpenik egokiena. Santik orain esplikatuko digu, baina bersio bat baino gehiago erabili du itzulpenerako, gaztelaniakoa, katelanakoa, baina akatsak ere aurkitu dizki, itzulpen hoiei, bersio hoiei, eta noski euskarazko bersioan emendatu, edo konpondu eta ondo eman. Eta horregatik esaten dut, euskarazko bersioa dela, segurazki inguruko hizkuntzetako bersiorik egokiena, Labur bilduz eta santiritza pasa aurretik, esan nahi duan gauza da, harri bitxi bat dela. Liburu hau, eleberri biografiko hau, eleberri autobiografiko hau euskaraz izatea, hain ondo euskaratua izatea gainera, eta orain, irakurle guztion eskura egotea, ezta? Eta besterik gabe, Santi, zuri eskerrak emanez itzulpen hau egitera animatzeagatik, hitza pasatzen dizut, eta itzulpenari buruzko gora bera gehiago eman diezaguzu. Esker mila haunitz aurkezpen horrengatik, ez dakik zeharran. Utzi nauzu, lotxatua eta unkitua, esker mila aurkezpenagatik, esker mila Alberdania argitaletxeari literatura onaren aldeko apustua egiteagatik, nik uste dut arras importantea dela, eta maiz edo orai ikusten nahi gara, beti literatura komertziala edo gaientzen nahi dela, eta importantea da argitaletxe batzuek horrelako apustuak egitea, eta pixka bat benetan kalitatezko literatura euskarara ekartzea. Zuk erranduzun bezala, Boris Pahor Triesteko idazle bizi luzeko eta obra oparoko idazlea izan zen. Hainbat liburu idatzi zituen, baina nik uste dut, eta hori ere nabarmentzekoa da, bete-betean asmatu duzuela auto honekin. Nik uste dut hau izan zela bere libururik importanteena, segurazki, hainbat hizkuntzatan aurkitzen duguna, eta alde horretatik, nik uste dut erabaki egokia eta ona izan dela. Trieste aipatu duzu, niri zahartu ala gero eta pareza handiago ematen dit bidaiatzeak, baina oraindik ikusi nahiko nuken edo bizitatu nahiko nuken toki bat da Trieste. Azken batean hainbat idazleren sorterri izan da, Humberto Saba, Italo Svevo, Claudio Magris, eta aipatzen dute, eta zuk pixka ja komentatu duzu, Italiako hiria dena, segurazki italiar ez daugarri gutxien dituena, edo italiarretik gutxien duena, Eta segurazki berzitasun horretan, edo ekarpena egiten du, esloveniar gutxiengo bat anizateak, Eta esloveniar gutxiengo horren part izan zen Boris Pahor. Eta behin baino gehiagotan hori aipatzen du liburuan, Bere burua arro agertzen da, edo arro deskribatzen du, edo hartzen du esloveniar, eta, liburuan 1987an publikatu zen, garai hartan, edo liburuan konzentrazio esparruan zegoen bitartean, bere burua Jugoslaviartzat hartzen zuen, behin baino gehiagotan aipatzen du, ni Jugoslaviarra naiz, eta, eleberri autobiografikoa da, eta batez ere hori, nazien konzentrazio esparruetan izandako esperientzia kontatzen du, batez ere Pahorrek. Lau esparrutan izan zen, lehenbizien da jaun, Munik ondoan dauen zera horpan. Gero handik Alsaziara igorri zuten, Natzweiler Struthof izeneko esparrura, eta esparru horrek pisu handia du liburu honetan, hor hasten da narrazioa, esparru horretan. Gero handik Mittelbau Dora izeneko esparru batera bidali zuten, berez, batzuetan esparruen inguruan izaten ziren azpi esparruak edo Außenlager deitzen dira alemanez, hau da, kanpoko esparruak,
eta dorara bidali baino gehiago Hartzungen izeneko bertze txikiago batera bidali zuten, eta gero handik Bergen-Belsenera, baina Bergen-Belsen ere etzen izan esparru horren eraginpeko eremu batean izan zen, berez kanpamentu militar batean, hori azkena izan zen, eta handik liberatu zuten. Eta segurazki, Primo Leviren liburuak irakurri dituenari hemen dauden gauza batzuk ezagunak egin zaizkio, ez? Adibidez, hiztegi teknikoak akotxen artean, ez? Washraum edo kapoa edo pixka bat. Eta gogoeta batzuk ere bai, ez? Hor bada adibidez, bizirik atera denaren erru sentimendua, ez? Eta hori Primo Levik ere lantzen du, ez? Zergatik atera nintzen ni bizirik esparruetatik, eta ez segurazki nik baino gehiago, edo egilean arabera nik baino gehiago merezi zutenak, ez. Eta hori ere, hemen batez ere bukaeran bada estena luze bat, eta hor esparruetako mamuak ikusten du egileak, eta hori galdetzen dira. Zergatik ez didazue hitz egiten, ez? Zergatik ez didazue begiratzen, zer leporatzen didazue, eta, bueno, piskat. Baina hortaz aparte, jakina Paorrek bere ekarpena egiten du, bere aportazio berezia egiten du, ez? Ze pertsonaz galdetzen alko genuke, zergatik irakurri behar dut hau, Primo Levi irakurri behar dut, bueno, unek bere puntu bereziak eta lehenbiziko herrialdean ikusten dugu, berez liburuan kontatzen dena, edo orainaldian gertatzen dena, arratsalde bateko kontakizuna da, arratsalde eta biharamuneko goiza, baina batez ere arratsalde bateko kontakizuna da, egilea bere orainaldian, 1920ko hamarkadan, pentsatzen dut, berriz ere Struthof esparrura bueltatu da, turista gisa edo, esparrua berriz ikustera, bizitatzera. Eta han pasaietan dabilena, hasten da gogoetak egiten, eta iraganera bueltatzen da, bere gogoetak, bere oroitzapenak kontatzeko. Eta hasieran lehenbiziko orrialden erran bezala kontatzen du badoala, autoan, badoala esparrura, eta deskribatzen du errepidea leuna eta biurgunez betea. Eta nik uste dut, irudi horrek ongi laburbiltzen duela, eta segurazki horregatik jarri duela hor liburu hasieran, ongi laburbiltzen duela pixkat nola funtzionatzen duen liburuak. Ez etengabe, ari da gogoetak egiten, oroitzapenak burura ekartzen, baina ez toa puntu batetik, A puntutik B puntura zuzen joaten, baizik eta beti sigisaga dabilen memoria da, ez. Bere gogoetak egiten ditu, baina digresio handiak izaten dira beti. Maiz izaten da, abia puntu gisa izaten dira personak. Ezagutu zituen, esparruan ezagutu zituen, eta maiz ez beti, baina gehienetan hil ziren personak. Tomas, hori izan zen esloveniar bat, Eri zegoena, Leif mediku norvegiarra, Andre mediku frantsesa, gero liburu bat idatzi zuena, eta izen bat aipatu, eta gero hortik abiatuta bere gogoeta egiten du Paorrek, baina erran bezala. Batzuetan iduri du galtzen nahi dela, edo galtzeko zorian dagoela, baina bai, errepidea biurgunez betea dago, baina badaki nora doan. Bai, eta horrek bere puntu berezia ematen dio liburuari. Eta gero bada bertze irudi bat, nahiko hasieran agertzen dena, momentu batean deskribatzen ari da nola joaten ziren dutxetara, ez? Eta hor nola neguko hotzean eta elur gainean biluztu, eta hor esperoan egoten ziren presoak eta ez? Eta momentu batean erraten du, kamara batek bakarrik, grabalezak ez zenolako girua zegoen, kamara batek, eta binda berriz errepikatzen du, ez hor bada anafora bat. Kamara batek bakarrik erakuts lezake, ez dakit nola, ez? Baina zorionez ez zen kamarerik izan. Nik uste neurri batean, Paorrek berak hartu dela kamara horren papera, ez? Eta honitzetan, badira pasarte luzeak, nun Paorrek irakurlea, ez dakit burutik edo lepotik edo ez dakit nondik hartu, eta behartzen duen gertatzen nahi dena edo gertatu zena ikustera. Eta nahiko luzeak, 5-6 orrialdeko pasarteak izaten dira, eta batzuen hor kontakizuna nahiko gogorra izaten da. Zer egiten zuten hori dutxetan, edo nola tratatzen zituzten presoak, edo holako pasarte luzeak. Eta gero beti hor dugu esloveniar baten ikuspuntua, Paorretzen judua, preso antifasista izateagatik atxilotu zuten, eta eraman zuten erran bezala lehenbizien Dachau eta handik Struthofera. Eta beti azpimarratzen du, bere izar bat zeraman, gainerako presoek bezala, eta izar hortan jartzen zuen italiarra. Eta berak behin da berriz erraten du, ez,
baina nien naiz italiarra, nien nintzen italiarra, ni esloveniarra nintzen, edo ni jugoslaviarra nintzen, ez? Eta binda berza azpimarratzen du. Eta eti kontatzen du, zenolako sufrimenduak izan dituen herri esloveniarrak, eta aipatzen du, nolabait, nazien kontu hau, zera azken geltoki izan da, baina lehenagotik Italiako fascista ere, edo Italia fascista ere saiatu da esloveniarren nortasuna identitatea desagerrarazten. Eta ezin ikusi nabarmena die italiarrei, eta zera aukera guztiak aprobetxatzen ditu italiarrak gaizki uzteko. Izan ere, bada, personaia bat, Gabriele, hor, hasieran ere, zera, eundegian edo zagutu zuen italiar bat, eta Gabriele hori nahiko bakarrik dago, eta saiatu da, ikusi du tristekoa dela, biak tristekoak dira, Gabriele italiarra, Boris Pahor esloveniarra, baina Gabriele bakarrik dagoenez saiatu da, pixka bat, Pahorrekin adiskidetzen. Eta, bueno, Pahorrek erraten, bueno, zertara, hau, etorri zait hemen anaitasunaz eta elkartasunaz mintzatzera, baina Triesten ikusi izan manien du, segurezki, ez zidan begiratu ere eginen, ez. Baina gero nunbait deskubritu zuen, ea esparrutik atea eta gero, Gabriele hemen apuntatu du, foskiati zela, eta nunbait politikari ezkertiarra, eta gainera esloveniarren eskubideen aldeko borrokalaria, eta gero Italiako edizioan adibidez, ohar bat sartu zuen hori adierazteko ez. Orduan enekien, liburu idatzi nuelaik enekien, baina hori badakit eta aitortu behar dut, pues bueno, desegoki edo jokatu nuela liburuan Gabriele horrekin. Hala ere, badia berte pasarte batzuk, eta italiarrak ez dira normalen, ez dira osongi gelditzen. Bueno, itzulpenari dagokionez, zeo zera aipatu zu. Itzulpena, bueno, lehenbiziko pauso aritzek eman zuen, gero Jorge Jimenez zenak proposatu zidan, eta hori, lehenbiziko ezaugarria, lehenbiziko kontua zen, espea estua zela, nik uste dut 2023ko urrian proposatu zen idatela, uste dut. Lau hilabeteko kontua zen, beraz, azaro, nik martxoaren baterako aurkeztu entregatu behar nuen testua. Eta horregatik, azaroa, abendua, urtarrila, otsaila. Zorionez, 2024 urtea, bizurtea da, beraz, otsailak 29 egun ditu. Nik benetan eskertu nuen, iduri txantxetan ari nazela, baina benetan eskertu nuen egun bat gehiago izatea. Eta, bueno, banekien, eta, baina hala ere, bai, itzulpena gogorra izan da. Agonia batzuetan, agonia benetan. Banekien, zertara, gainera, aurten lanpostu berri batean hasi naiz, eta dena elkartu da, dena juntatu da, eta bai, itzulpen prozesu gogorra izan da. Hasieran, bueno, nik ez dakit eslovenieraz, eta beraz zubi hizkuntzak erabili behar izan ditut. Hasieran, abia puntua gaztelaniazko itzulpena izan zen, Barbara Pregelik egin zuena, eta anagraman argitaratu zena. Eta berehala, batez ere formatu digitalean zeudelako, berehala italierazko eta inglesezko itzulpenak erosin dituen, e-bookerako. Inglesezko itzulpena azkar baztertu nuen, oso librea zen. Batzuetan, zalantza bat izan, inglesezko itzultaileak nola konpondu duen hau, eta behiratu, ez du konpondu, paso egin du. Eta hori behin baino gehiagotan gertatu zaidanez, pensatu, bueno, hau ez zaiko meni, ez zai gustatzen nola dagoen, eta berehala baztertu nuen. Italierazkoa bai erabili nuen, klaro, nik ez dakit italieraz, nik dakit italieraz, gaztelaniaz dakien batek, dakien neurrian, bai, molto facile, divertente, baina hortaz aparte, gutxi, ontarteka bai konsultatzen nuen, baina gutxitan, eta gero internet bidez katalanezko, alemanezko eta frantsesezko bertsioak erosin dituen. Momentu batean, uhartu nintzen, gaztelaniazko itzulpena zitzaida bereziki gustatzen, gauza arraro batzuk erabili dute denbora guztian, baina baziren gauza batzuk enin dutena kasetzen eta aldiz, katalanezkoa nire ustez hobeki dago, hobea da. Biek baute gauza bat aman komunean eta da bi itzultzaileak, Barbara Pregeli eta Simona Skrabek, hori katalanezko itzulpena egin duena, biak esloveniarrak dira, baina nire ustez bada diferentzia bat eta nahiko zera erabakigarria. Nik dakidala Barbara Pregeli, apuntatu, ez dut, izena ikasi, apuntatu behar, bueno, Eslovenian bizi da, eta beraz ez du zuzeneko eguneroko bizitzan edo ez du zuzeneko kontakturik gaztelaniarekin, eta Simona Skrabek berriz aspalditik bizi da Katalunian, eta nik telebistara ikusi dut, nik uste dut ez dakit, katalanez ez dakit, pereza nina hemen pontifikatzen, baina
baina uste dut txukun egiten duela, ez. Eta orduan, claro, badu kontaktua, eguneroko kontaktu hori badu katalanarekin, da horregatik hori nabaritzen da itzulpenean. Eta honizetan, bai, barbarena erakurri, eta ez dut ongi ulertzen, eta bien soluzioak antzekoak izaten ziren, baina katalanezko hobeki ulertzen zen, hori zen kontua, bai. Hala ere badira katalanezko itzulpenean ere, zer gauza batzuk harrapatu nituen. Eta itzulpenean aurrera ginala, gero eta gehiagotan erabili du alemanezko itzulpena. Txukuna ditu zait, erabilgarria eta haunizetan zalantza izan eta atera bidea alemanezko bertsioan aurkitzen nuen. Lehenago, Aritzi eta Oierri komentatu diet, alemanezko itzultzailea misteriotsua dela, Mireia Urdi Merku izeneko, Mireia emakumea dela, baina interneten izen hori jarri, eta ateratzen zaidan gauza bakarra, itzulpen hau, liburu honen itzulpena alemanez, eta gero Boris Paurren bertze 2 edo 3 itzulpen italieraz. Eta ez argazkirik, ez bertzelako informaziorik, ez dakit norden, eta, intrigatuen nago, zera interesgarria. Eta gero tarteka, igual zalantza handia izan dudan momentuetan, frantsesezko itzulpena erabili dut, baina gutxitan, hor eskuan. Batez ere, nik uste dut komenigarria dela gehienez ere 2 hizkuntza erabiltzea, bertzen da zer omena da. Hasten zara, eta klaro, bakoitzak bere proposamena ematen du, eta gero, aipatu zu, akatsak beti aurkitzen dira itzulpen, ikustu itzulpen guztietan, beraz, bai, segurezki honetan, inor ez dago bekatutik libre, eta pensatu honetan ere zeo zer izanen dela, ez. Baina, adibidez bada, grazia egin zidan zera bat, itzulpen ez dakit zeinetan zehazki, baina akit italierazkoan ez, agertzen da Oberdan plaza izeneko bat. Itzulpen batzuetan ateratzen da Oberdank plaza, eta hor, nonbait Gestapok bere egoitza izan zuen Triesten. Berez, Italian badira Oberdank plaza ikusita eta Gestapo, hau da alemanen zea bat, ez? Ez, Oberdan izan zen Guillermo Oberdan, Italiako asistente bat, tipo politikari bat, eta berez hori izena plazak ditu Italia osoan zehar, antza, eta denak dira Oberdan plaza. Baina, Austria-Hongaria aipatu zu lehenago, berez sortzez Wilhelm Oberdank zen. Beraz, akatsa ez da inakatsa, baina aldi berean egia da izena dela Oberdan plaza eta ez Oberdank. Holako historia batzuk badira. Eta bertze bat da, gaztelaniazko itzulpenean momentu batean aipatzen da, ikusi nuen, sangre desfibrada. Baina odolak badu fibrarik gauza da. Eta ez da sangre desfibrada da, sangre desfibrinada. Medikuntza zer ez dakit ezertaz, argi gelditzen nahi da gaur, baina begiratu nuen eta nunbai fibrina odolak daraman zerbait da, odolako zerbait, eta desnutrizioaren ondorioz uste dut, gerta daiteke, odolak fibrina hori galtzea eta orduan odol desfibrinatu izatea, eta horrela dago, hori ongi dago, euskaraz benpin, bai. Hala ere, horrek beti urduri jartzen ninduen, zepenatu, klaro, hemen akatsatu den bezala, nerean ere igual akatsu batzuk izanen dira, ez. Eta gero, bi esperientzia latz izan, latz. Alde batetik, Guberrietan euskarazko itzulpen bat irakurri nuen, bat ere gustatu ez zitzaidana, ez dut izenik emanen, zeiaen nago etxai gehiago egiteko. Baina benetan ustekotan egon nintzen, esaldi luze-luzeak zituen, eta enituen ulertzen, eta gogorra, ikaragarri gogorra egin zitzaidan, eta pentsatu, baina itzultzaile honek, bere lana entregatuko zuen, ongi zegoelakoan, nik egin behar duen bezala, eta behar bada, eta hori zen ere kezka hori, ni ere horrelari nahi zokatzen, eta euskalo, uste dut ez, gero, komentatuko dituz, kontrol batzuk izan dituela itzulpenak, ez baina. Eta abenduan, tokatu izaidan, Jokin Zaitegi beka emateko epaimailan egotea, eta horri izan nintzen egiazko bi itzultzailerekin, Juan Mari Mendizabalekin, orai bai izenak erran dituz, gauza honak errateko baita. Juan Mari Mendizabalekin eta Gemma López Laserasekin, eta impostore sindromeak eiota bueltatu nintzen etxera pensatu nuen, zen maila, ze zorrotzak, zeinen ongi, zein naiz ni ez. Eta, ni berze liga batean ari naiz jokatzen, eta... Nola nahi ere,
ni saiatu naiz ahalik eta hobekin egiten, lan handia hartu dut, detaile guztiak bilatu ditut, zalantza izan ezkero galdin dut, interneten nik uste dut, eta gero kontrolak ez, liburuaren erena ja itzuli aztegoelaik eneko aizpurua itzultzaileari pasatu nion, eta ark egin zuen lehenbiziko irakurketa, eta errantzian, funtzionatzen du, ongi korritzen du testuak, zuzenketa batzuk egin zizkian, jakina, baina orokorrean, impresio hartu dut, eta ongi aizara. Ja, liburua bukatu ondotik, ja dena itzuli ondotik, emazteari pasatu nion, Laura Baraibarri, errandit bere izena ez aipatzeko. Eta osorik irakurri zuen, eta honiz lagundu zidan, ze, errata batzuk bilatu zituen, baina batez ere, errantzian, pasartu honetan, esaldi hau ez da ulertzen, esaldi luze hau ez da ulertzen, esaldi hau ez da ulertzen, eta horri esker, esaldi horiek konpondu, eta aritzi pasatu orduko, nik uste dut gauza gehienak, edo zera horiek gehienak, gero zuk pasatu zenidan zuzenketan, batez ere erratak ziren, ez? Arazo larria izan dut kamioi hitzarekin, bai ez, dena kamoi zen, denbora guztian kamoi, ez dakit zergatik. Eta gero, baina uste dut bi pasartetan, uste dut bi zirela, hau ez da ongi ulertzen, hau ez da ongi ulertzen, ja, bakarrik bitan. Eta hori pozgarri izan zen, ulertzen da, ez? Itzultzaile batek errantzean, eta arrazoi osoa du, ez? Zuk itzulpena egiten duzunean, badakizu zer nahi duzun, zuk ulertzen duzu, zuk zer horrek idatzi duzulako. Eta horregatik, konbenigarria ezin bertzekoa da, bertze batek irakurtzea, ez? Hori ziurtatzeko benetan ulertzen dela. Liburu honek kontroloiek pasatu ditu, eta beraz nik uste dut, egia da esaldi luzeak direla, baina uste dut ulergarriak eta merezi duela. Bukatzeko, honekin, sekulako txapa gotatzen nahi naiz. Azkenean, nik, erranduzu segurazki madarikatuko zintu dala, ez dakiz. Nik itzulpena onartu izanaren egiazko errua Franz Kafkarena izan zen. Ez Franz Kafkarena. Aurten Kafkaren urte hurrena izan da, eta dakigun bezala Kafkaren editoria Max Brod izan zen. Eta Max Brodek anai bat izan zuen, Otto. Max Brod paur bezala idazle oparo izan zen, liburu pila idatzi zuen, eta gehienek edizio modernoak izan dituzte, baina Otto Brodek okerez banabil, 2 liburu bertzerik ez zuen idatzi, 2 novela, eta ez daude berragitaratuak. Eta nik kapritxua nuen, Otto Broden novela bat idazteko, irakurtzeko, erosteko, lehen edizioa dago salgai interneten, eta garesti izan barra da, garesti. Pasatu gabe, baina, normalean erostin dudana, baina garestiagoa. Eta mesan du, itzulpena eginez gero, aitzaki izanen dut, irabazitako diruarekin liburu hau erosteko. Oraindik ez dut erosi. Hori izan zen egiazko erruduna, beraz, Otto Brod eta ez. Zu izan zine, sasatzailea, eta Brod erruduna. Errutik libre. Bai, hori da. Eta, erran bezala, niri ezagokit erratea ongi dagoen, gaizki dagoen, baina, lan egin dudala eta kontrol guztiak pasatu dituela bai, eta nik uste dut, emaitza ongi dagoela. Ni pozik nago, benpin, ez dakit. Eta ez da gauza gutxi, ez da gauza gutxi, esan pozik egotea. Ez dakit inork galderarik baote duen, Santiri zuzenean egiteko, aprobetxatu hemen dagoela, sekulako lan egin duela, eta nik Santi gauza bat esango dut, eta da lasai egoteko, hau da, akatsik gabeko liburua imperfektuagoa iruditzen zaidala, akats duna baino, hau da, uste dut Eusko Jaurlaritzak ere kanpaina bat abiatu zuela, ez? Libururik ez, akatsik gabe, edo lako zerbait ez? Edo, beste kanpaina bat zen agian, baina alde horretatik, akatsik gabeko liburua ez da liburu, eta nik uste dut itzulpen honek jartzen zaituela bete-betean itzultzaile honenen ligan, hau da, datorren urtetik aurrera, liga horretan jokatuko duzula liburu honetatik aurrera, beraz, eta bai, uste dut oso ondo egin duzula nabarmentzen, ez, hau da, liburu honen ekarpena, ez, zergatik irakurri, ez, liburu hau da, hainbeste gauza dago, ez, Bigarren Mundu Gerrari buruz, kontzentrazio esparruei buruz, hainbat liburu, hainbat film ikusi ditugu guztiok, ez, beraz, zein da liburu honen bereizgarria, ez?
Primo Levi aipatu duzu, hau gizon bat bada, justu Alberdaniak ere publikatu zuen liburua bere garaian, eta zer eskaintzen du honek, ez? Eta justu nik uste dut, pixka bat begirada erretrospektibo hori dela, ez? Hau da, turista saldo horren erdian, ez? Eta turista begirada horren erridikulua ere, agerian jartzen duen, ez? Kontakizun bat ere badela, ez? Beraz, ez da bakarrik esparruei buruzko kontakizun gordina, baizik eta gero horri ere, eranzten zaion alako begirada, distantzia begirada, ez dakit ironikoa, edo behintzat bai oso zorrotza, ez? Eta hori ere eskertzekoa dela, benetan kontatzen diren gauza gordin horien kontrapuntu bezala ere bai, ez? Eta beraz, irakurketa oso gomendagarria dela. Bai, eta gero momentu batean komentatzen du, ez? Europak uko egin ziola benetan desnazifikazioa egiteari. Aipat interes tarteko, bai, hasieran bai, hitz handiak, hitz politak, bai, zera hau ongi aztertu behar dugu, hau ongi epaitu behar dugu, baina gero berte interes batzuk sortu ziren, eta sartu ziren erdian, eta benetan garbiketa hori etzela gertatu, eta nik uste dut, igual gogeta hori bereziki egokia dela gaur egun. Europako hauteskundeetan gertatu dena ikusita gero. Eta zer etorkizun datorkigun, irakurketa alde horretatik ere egokia izan daiteke, Boris Paurren hau. Ez badago galderarik, hemen utzi dezakegu, eskertuz berriz ere, ona etorri izana, eskertuz ere Santiri egindako lan eskerga eta tira ez da dira azken itzulpena izan, egon etorra ikustela gehiago. Mila esker. Mila esker.